Bergarako seminarixora azkenengo ikusentzuleak gerturatzen ari dira, izan ere astera doa ekitaldia. Gaurkoan, Eiartz, Bat-Bat-Bi, Inguma eta Letagin taldeak arituko dira oholtza gainean. Eta gu ere bertara etorri gara, zer eskainiko duten ikustera. Zeuek estrenatu duzue gaurko gaba, ze moduzko manalditza, gustora geratu zaria? Bai, nahiko gustora. Nik gustot barruti bentsat oso ondo entzute esan, eta oso gustora. Emanaldi berezitza eskaini duzue, seminaritxuen sekula bestakit alakoik egongo zan be. Ez dakit jentia zelako harreria ikusi duzuen apurtxoa jentia animaudan, pauso bate hor gerturatze hori kostau indan, edo zelan ikusi duzue jentia? Bueno, egiz esan gu jartzen ga lanian, kontzertuan lanian gare eta ez ga enteratzen ezetaz. Ez dugu praktikamente publikora ez da begiratzen ez da ezer. Eta ointxen ikusiko dugu ze harrera daukan. Baina bai da egisa beste emanaldi batzutan jendia flipatzen dau proiekzio eta musikan kombinazio horrekin. Bueno, Alex, bukatu da zeuen emanaldixa, ikusten da ensaietan ondo ibiltzariela, Bai, justo, astian ziar ensaio pare bat indu, batez be denporian neurketako, ze 30 minutu justu dagunez, kantu gutxi bilen du, normalian kantu gehiago bilen du, eta gaurkoan apurtxo bat amoldatu baina denporiak emundozku, bastante ondo, denporatik, así que ondo guztua, geu guztua, oso ondo. Publikoa zela ikusi duzue, gerturatu da, zelan ibilda? Bueno, hasietan beti kosta, jenda olako leku handi bat eta hola semineixoa moan, eta azteneixoa handixa. Eta orduan, hasietan jentia erakartia hola, lehenengo taldia, aurretik egi jartzen da, baina, estilua diferentia zen. Eta, baina hori, atzeneko momentutan ja jentia entregauta hola, eta ondo, geu oso guztua sentiua. Horgaz, zubibili zara hemen Bergarako seminarixoko txilautien apur batek irotzen, jentiak, ze harrera? Oso gustora, oso rekomendabilia da, porque benetan kriston giru egonda, hasieran kostau da apur bat jentia etortzia, baina, oin dau kriston girua eta oso pozik. Atzen aldixa, motz eta ana igual? Neretako motze isa, nik apur bat luzatzen gona, baina gustora. Jentia dantzan be hasi da, deskantzu honetan, eta, politxe, ez da? Bai, netako politxa, eta holako gauzak gehiago inbiko ziren, da herridan eta ez bakarrik hemen, eta aprobetxau bidea gehiago seminaizua, kristona akustiki hauela, eta benetan da gauza bat politxa itxeko, eta jendia etorteko eta disfrutetako. Bi kontzertuak oso guai, Eiartz ez zeugan ikusita, eta egonda, brutal, oso ondo. Kontzertu berezitza gainera, ikusentzunezkoa, elektronikiak inahaztuta. Igual, bestelako taldiak oitxuta gaz ikustera, baina alako ikuskizunak ez dien normalien ikusten hemen, ez? Ez dia ikusten eta batez be ez dia baloratzen. Ze horrek atzetik daukan lana be kontuan eukia da, eta, ikusentzunezko bada mitartien, soinu teknikari xendako bai kriston lana da, eta agonda oso guai. Gaurko eguneko lehenengo kontzertura zara heldu, bigarrenera bai, ze moduzkoa izen da? Ondo, ambiente ona dagoela esan dozte, eta aurreko
geixo dagoela esan dozte, así que ondo. Bergan, olako bat prestatzea be, politxe da, ezta? Bai, politxa da, eta, bueno, pentsatzen dute talde berrixei aukera berri bat ematen dutzela, eta, bueno, interesantia. Zuek kuadrian etorri zari, eta Sanprobuseko hemen terrazatxuen geratu zari, eta kontzertuak ikusi bez? Kontzertuak ez ditut ikusi, baina Sanprobusa oso ondo dago. Apustu politxa inabiena gaurkoen, ezta? Bai. Olako ikastu ikusi inoiz Bergam. Ninguma ikustera etorri naiz. Eta, ze moduzko emanaldixa azkeni daue? Betiko moduan oso ondo. Zeu musika talde bateko kide bazara, egon zitzien hor, danbakan apuntetako bai ez, azkenien ez, peniaz geratu zara? Bai, egisa esan bai. Hasieran ez geuken ideiaik zelan izango zan hau, baina ikusitza ambientia eta zelan da bendana montauta da, egisa esan bai. Bai, kanpuen gaina kriston girua, kanpuen DJ asko guztau jat. Eta sartu nazenien organua, fijaunaz eta impresiona ditzen da. Eta gero lekua bera, badauko niotako xarma berezi bat edo, ez dakit, txolako leku baten gaina rock kontzertuak eta antolatzea, ez dakit, berezisa da. Moduzko sentazioekin geratu zari, Ederto, asko disfruta dugu. Egisa esan apur bat nervioso etorri gare, azkenien lehengo kontzertu izan da, eta telebistan grabetan da hori, apur bat urduri etorri gare, baina gero esteneixo gainen sentsazio honakin, asko disfruta dugu, jentia begonda bolkauta, eta hori eskertzen da, lagun pila bat etorri die, holan sartu gare gu bai lagunen botuekin, da hori eskertzekoa da. Ikusi da gainera, aipatu duzu moruen, laguntasun hori ondo adierazia behor lehengo filetan kantuen egon dienek, beste bat, ez dakiz, danak, bueno, anima itxuzu ez eguipe bai, da Eurape ondo animauta etorri di, ez da? Bai, honek animauta etorri di, poteu arrasaten indau eta gogor etorri di Bergarara. Letaginak erakutsi dituzue ondo hemen, jentian aurrian. Bai, azkenean 30 minutuko kontzertu baten hasi eta bukatu tope biozu, ez da dutzu denporaik kontuatu hor dugu bukaketan zauz, hasi eta bukatu izardi patxetan. Tope urtezari estenatokira eta kontzertu zuen be alaxe ibiltzari, ez da? Bai, gustu da, ostia, azkenean jente pila etorri da, oinatitik eta ingurutatik, bertako ape bai, eta bai, olakoa montauta aprobetxa egin behar garen da eharra izan dok. Berezitxasun asko daukon lehiaketia eta, bueno, ikuskizun egunak dira, ez da? Bai, benetan oso posti gare, ze, bueno, ikusten da, ikusi besteik ez dago, zenbat jende bertaratu dan, zelako girua sortu dan, Sanprobusak berak jendia erakartzen dau, eta, bueno, oso posti gare, zuk dinosuna, azkenean tartietako DJ-xa, chill-out guneak, bueno, dana oso ondo, jendia oso pozik, eta, bueno, pasezako tzupa, oso pozik gare. Kontzertuak, bueno, lehiaketia da eta kontzertuak bauki euren garrantzia, baina gero jakin izen dugu bai, kuriosidades be asko etorri diela, haber zelan geratuan seminarixua ikustera, ez da? Bai, hori da, hola, anekdota moduan tokau jat, ez da, bikote nauzi bat, ezagunak dienak, eta arepe etorri dio beste barik, kontzertura ez etorri jakina, baina etorri dio ikustera, zela geratu dan aretua, eta arepe, balorazio oso ona, esan duzko ez, ze ondo, bai. Amaitu da Danbakako bigarren kontzertu gaua. Hirugarrena berriz, azaroaren 11an izango da. Hemen, Bergarako seminarixuan. Hurrengora arte ba. Azaroaren 11an, Aiert, Broken Legacy, Zukena eta Balarraza, espero zaitxustegu orduan, azaroaren 11an, azken espuela, txilautean eta gara bagoiaz. Eskerrik asko anagatik.